Egiz esan, hogeta bos urte daroaz ETV-en lanien, da azken lau urtio, kultura nauenetik, oza, ja ez guztora, ez, zorion txu izen, az galean eur hartin betxan hau zilik luzeruen, ez oso pasako, ez oso pasako da, ze, total, que ganera jo lortu ginen gure eskak izunetako bat erreda zinuen zan, arloka lan eki, eta bingo haiti, ja lortute, hasi gara lortzen, egote orduen talde sentimendu ez hartuzu, estilo bat sortzen duzu, ez daki, oso guztora. Eta saska. Gaurren nahi jatana, hauxe, saltu iterako nuz izan da, nire neure bierra iztia, ze neuen oso, oso, oso gustora, oso gustora. Horre balio erantxe amate jo kompromisoari, ez? Ez da, ez, bai, bai. Ni beti pentsatu izan dute, egiten dena pasioarekin egin behar dela, ez? Ni horrela ulertzen du bizitzare bai, ez? Nik uste dut, zuk zerbait maitatzeko pasioz bizi behar duzu, ez? Eta hori, konpromisoare pasio bada, ez? Azkenean herri honekiko pasio bada, eta nik badakit orain politika konbentzionalean eta bar, ba, badela jende asko lan egiten duna politikan, ba, fama eukitzagatik, ero protagonismo eukitzagatik, ero dirua gatik, eta barren gatik, ero boteretsu sentitzea gatik bere buruaz. Pues nik uste hori oso efimeroa dela eta oso harina, ez? Hau da, niretzat politika, zuretzat kazetaritza da zela da pasio bat, ez? Baina pasio bat da herri hau zerbitzatzeko, ez? Eta askotan esaten dut, ez? Segurazki badaude beste lanbide batzuk diru askoz gehiago irabazteko. Segurazki ez, hori fijo, hori fijo. Baina gu jasotzen duguna batzutan, ez beti, baina batzutan da jendearen maitasuna, ez? Eta hori... Horrek arritu ninduen, berbai ginen nien bioletan, amaitxu zen konbestazio eta hori esostu, jenti, politxena da gartzen duzun jenti amaitxasuna. Ba. Eta neure hartien betzen, zekulen nahi pentsako, Arnaldo Otegi az konbestazio batek, holan amaitxuko amaitxasuna, ba. Terminuetan amaitxuko abene. Ba. Neretzat hori oso importantea da, ezke bestela ezin duzu, jende asko galdetzen du, ez nola aguantatzen da, kartzela, eta beste, eta... Aguantatzen da horregatik, borka horrek ez daka presiorik, jendearen maitasuna ez da erosten. Normalen eskubitarrak eta oso kapitalista dina pentsatzen dute baietz. Trompatu egiten dira hori Pepe Mujikak oso argia azaltzen du, ez? Eta niretzat hori da, eta hori ikasi du, nik ikasi nun, zain bat jendekin, ja, desgraziz horrein ez dagoena, ez? Batxomin zirugarekin, eta barrekin, eta perikokin, eta guzti horrekin, eta, bueno, guk sakrifizio asko dite ditugu, kompromiso bat daukagulako herri honekin, ez? Eta kompromiso horren trukean, bada jende asko, bueno, animak emate izkizuna, ero bin musu, ero selfie bat, ez dakiz zer, eta aurrera egiteko eskatzen dizu, eta hori ez da diruarekin erosten. Eta ba, ni horrekin gelditzen naiz, ez? Bestela, guk ez dakago beste moduko konpensaziorik, ez? Ni famatuak izatea edo ez, guri berdintzen. Ba, maia lehen idearte, bada famatu bestela medan. Hori da, hori da. Eta horregatik uste dut ere, zuen ekarpena momentu honetan izan dela balore gehitua ekarri diona independentismoari eta ezkerrari herri honetan, ez?